identitatea garatzeko oso importantea dela, nolabait bere azpi gaitasunak edo garapenak, garatu behar dugula autonomia, nor bere autonomia, independentzia, eta nor bere buruaren baiestatzea. Bai? Hirurak lotuta daude, azkenean hiruren garapena balio digu jakiteko, erabakitzeko norberak zer nahi duen izan. Maskulinitatea hegemonikoaren garapenean, independentziari ematen zaio, esan nahi bat, ez duena onartzen gizaki guztiok interdependientea garela. Bai? Ta askotan, ba, historikoa izan dan, ba, askotan esaten dana, ez, igual bikoteetan, bikote gaztetan, eta ez dakit, zenba kostatzen zaie, o, gehiago kostatzen zaiela, igual, mutilei kompromisoa hartzea, kuadrilean ere, diskurtzo maskulino hori dagoenian ere, joe, horrekin zauzenetik, ja, ba, ez gara ikusten, ematen du zerbait galdu duzula kompromisoa daukazulako bikoteakin. Bueno, holako simboliko maskulinoa gaur egun ere badago. Ta nola bait, identifikatzen dalako independiente izatea, osea, independentzia horren barruan, interdependentzia hori ez onartzea. Bueno, orduan, dependentzia ze zentzutan, ez nagola inoren menpe. Horrek ez du esan nahi, edo nik erabakiak hartzen dutenean, nire erabakietan ez duela beste inork erabakitzen. Ez? Zentzu horretan, gehiago askatasunarekin lotuta. Baina horrek ez du esan nahi, nire pertsona eta inkluso nire independentzia garatzeko beste pertsona batzu behar ditu dala. Hai? Orduan,